Xutik taldeak gira. Orain 7 lagunek osatzen dugun taldea, Maitena, Peio, Urtzi, Amaiur, Mizel, Pierre eta ni. 2008an hasi ginen Xutiken formatuarekin jotzen, baina taldea Space Nukaki taldetik etortzen da batez ere. Ideia hor sortu baitzen gure kantuen egiten hastea. Eta geroztik 2010an lehen diskoak grabatu ginuen Mukaki Spirit, Pascal Etxepareren estudioetan. Eta jazzko urte bukaeran, 2012ko udazkenean gure bigarren lana aurkeztu dugu, Hultza den balada. Etorri dira Erri Urratseko kideak gure gana proposamen batekin, 2013ko Erri Urratseko kantuaren egiteko. Eta onartu dugu nola ez, eta taldeko gehienak ez dakit, baina hainitz sehaskatik pasatu dira. Ikastoletatik, eta Erri Urrats egun garrantzitsu bat da guretzat. Hainbat talde ospetsuren gibeletik guk egitea kantu bat Erri Urratsentzat opari bat da azkenean, keston opari bat da, eta onartu dugu, eta horren lantzen hasi ginen beraz, eta grabatu azaro bukaeran jaz. Alen Bosk, gintzen negana pixka bat ardatzekin, bai lema egina zela. Eta gero aipatu zautan, pixka bat 30 urteen inguruko hainbat elementu. Zirela 30 urteak, 3000 garren aurra eskolatu zela aurten edo jaz, sehaskaren sailean. Eta 30 garren ikastola ere. Hogei eta barrute, orainik izanen baitira, beste hainbeste. Ustot kantuaren inspirazioan argi dela nondik heldu den. Argi da, ez dugu gordetzen eta idei horretan egina izan da kantu hori. Pixka bat, 60 hamarkadako talde Jackson 5-en estiloko kantu bat, ahunt. Eta zen pixka bat ere aldatzeko eta hainitzetan nolako ikastolen bestetan erabilia da betiko alaia izan behar denez ska estiloko kantuak eta dira. Ez beti badira olako ezberdintasuna eta guk ere zerbait desberdina egin nuen. Eta horrendako hola landu dugu kantua. Hogei eta barrurte, urratsak gehitzen bide egiten euskararen alde. Hogei eta barrurte, orainik izanen baitira, beste hainbeste. Bigarren diskoa entzunaz ustut zaila dela gure taldearen estilo bat definitzea, zen azkenean bada rap bat, bada reggaeton bat, eta kumbia entzatu gira lehen diskoan bezala, entzatu gira estilo hainitza egiten, ez? Marka zeio bat ukaitea, estilo bat, eta estilo horren inguruan beti lan egiten. Beti nahi izan dugu aniztasun bat ukan musika estiloan ere. Erri Urratsera etorriko gira goizetik ustut gehienak, itzuli bat egin, aperitifa pixka bat, bazkaldu eta gero azpartintz eta gero jotzen dugu Arabagunean, lauak ustut, edo lauak terdiak, lauetan. Eta ozakit kontzertuak irauten dute, edo erranen daukuten denboraren arabera, bildu eta gero beste kontzertuak begira egon, edo gure itzulia bukatu, denbora maiten badigu, ikusiko dugu. Kliparen egunean lehenago agertu nintzen grabaketaren iteko, eta azkenean ene partea grabatu nuen teknikalarien artean, eta grabatu nuen espainuen besteekin grabatu nahi, lasai egin dut ere gauza, eta hola ongi zen. Kliparen etorri gira beste guziak, beste bostak orduan, ez lauak markatu. Bostak, Pierrekin, etorri gira berregunean, maiteren berregunean, maina pixkat gerosago, 2 ordu gerosago, itxi gira Irunen, eta han gure partea egin dugu denak elgarrekin, lehenik bakarrik barkatu, lehenik ni bakarrik, egiteko pixka bat galdera erantzun bat Maitenarekin azken errepika hortan, 20 urte. Eta gero egin dugu denok elgarrekin grabatu kontzertuz bezala pixka bat. Eskola errezuzinean jotzen dugu
ostiralarekin, 28, ekainaren 28an, data guztiak barkatu ikusteko, Xutik MySpacean joan behar da ikutzera, edo Facebooken ere Xutik taldearen elbide da. 30 urte bete aurten tabarri zanen dira, urratsak lortu batu biderkatu geroari begira. 30 urte bete aurten tabarri zanen dira, urratsak lortu batu biderkatu geroari begira. 30 urte urratsak gehitzen, mile egiten euskararen alde. 30 urte, orainik izanen baitira.